Bai, gaurko egunea Euskal Herria Bilduk eta Ezker Independentistak bat egingo du gure esku dago konbokatutako gizakatearekin. Eta gure ustez gaur independentista garenok eta ezkerrekoa garenok beste sektore batzuekin aldarrikatuko duguna da erabakitze eskubidea. Guk uste dugu gaur Euskal Herriak nazioarteari eta baita ere bi estaduei ez oso argi bat helarazten dugu. Guk nazio honek bere erabakiak hartu nahi ditu eta libre eta demokratikoki erabaki nahi du. Eta ez dugu horretan amore eman. Herri honek egunen batean erabakiko du libre eta demokratikoki bere etorkizuna.